16 urten azkala gertau zan dena, diskotekan ere lagunatatik kanparan nintzanean. Hasieran nintzen larritu baino, gero autobus geltokira jo nintzen da nintunen ikusi larretzen hasi nintzen. Mutil kuadrilla bat esken izan ere herrira ekartzeko kotxian, bai esko esan nien, herrira itxin nintzen autobus geltokin utzi ziaten, eta etxeraka bakarrikan jo nintzen oinez. Kontu hau nintzen etxekan joanen biden kotxe bat irualiz pasalen erondotikan. Eta laugarrengo aldiz ondon gauzitzaian, asitzaian piropo botatzen da, behakin kotxeen buelta banda irun eman asitzaian, esaten. Nik izezko eman, kotxeko azerretu, aparkatuta nire atxetikan korrikan zan. Lehen, suerte handiz etxe eritxi nintzen, etxean ez errezgertatu baino, pentsatzeak jendiai harrapatuta gauzak iteizkitoela estomago estez. 15 urten eskala nire launakin boteo nahitia doztu nuen. Eta hortako herritik urrun da ontoki batean jo ginen. Bertan ja beste batzuk zeuden boteo nahiten, horien ja hasita zeuden eta ja pixka pasata zeupaztin. Gu bugatzeako ni oso gaizkini joan, eta nire launak bi mutiekin utzi ziren hor, ze mutiak ni launtzea azken izian, jake oso gaizkini joan. Eta hor behaiek alkohol gehiago ematen hasi zian nahi, eta orduan ja oso gaizki jarri nintzen. Gero netaz bortxau zuen, ambulantzia deitu da bakarrik utzi ziren. Eta ez da esperientzio bat asko goatzen naizena, baina ez teka errekuerdo handi goatzen naizena. 15 urten azkalaz izan dana, hormonak hartzen hasi nintzanen. Nire taldiak onartu nintzen, baina beste ikaskolako kideek trabelo esan ez deitze ziren. Egun baten trabelo itxetikan nahi jotzea pasazian. Eta hortikan aurrea ja abusok fizikok zian. Nik etxenen unese kontatu 3 urtez. Eta ikastolan elkarrizketa bat eta etorri zianen gay, transexual eta LGTBI taldean buruzkoa kontatzia aukeratu nuen. Etxea joan dana kontatu eta irakaslekin hitzein nuen. Mutil talde hori ikastolatik bota zuen eta hortik aurrera lasaio nago ikastolan. Alaren nik inoiz ez deta guaztuko eta esperoet norbaitek gertatzen bali masaio balentego izatea eta kontatzea. Gertakizun hau esarrietan gertatzea da gu saia berriak iditzen. Emakumeak gizonak berdinak eta guko jarraspetan,